Medikura ere lagundu deabruak, esan zuen Oihuka Retoreak. Handik aurrera dena izan zen buia eta kalapita, zukar eroa eta zalaparta. Iribarren izan zen ostikada bat jaso zuen lehenengoa. Azkar ginduzkaten biok ala biok, eskuak bizkarrean loturik preso eta lurrean etzanda, hankapean. Nie naiz izan, ez dut nik apurtu bataiatzearen irudirik esan zuen, esan nuen ahal bezala. Non zinen gaur goizian, gale egin zuen jendartetik larralde harakinak. Enaiz hemen izan, beste leku batean ibilia naiz. Non eta norekin, galdetu zuen denek. Ezin dizuet esan. Neuk ikusi zaitut lehenengo argiarekin elizatik irteten, anaizpuruk berriro. Hori gezurra da nik. Berriz ere, buiak eta kolpeak, ostikoak eta zaplastekoak. Trapu zaharrak legez, medikua eta biok, eliza atariko enparantzan, plaza nagusian bertan, lurrean botata. Astoramena aziz eta aziz zihoan. Otxoen artean, eiza harraprotakoan bezala. Gero eta gehiago ziren, plazan gertatzen zena, ikustera hurbiltzen zirenak, eta gero eta gehiago, Iribarren eta biok, harri handi batik lepotik loturik, itsasora botatzeko presa agertzen zirenak. Izugarria zen jendea era hartan astoraturik ikustea. Utsa behar izaten du gizakiak bere kondizione biosbera bazterrean utzi eta zakur amorratuaren ankerkeriaz jabetzeko. Halako batean ordea. Nikolas, neurekin izan da gaur goizean. Egin zuen oihu baten batek jendearen artetiko zen. Ezin zuen elizan egon neurekin baldin bazegoen. Beste norbait izanen zen zuk elizatik irteten ikusi duzuna. Aizpuru anderea. Gaineratu zuen antzkenean. Jende guztiarekin begiak ari zezo geratu ziren. Ekiloreek eguzkiari behatzen dakiten legez. Eta ikaitz handien ondorengo barealdietan bezala. Entzun igen zitekeen isiltasunaren ezerez ozena. Orduan txen, hasi ginen Iribarren eta biok arnaz apur bat bere onera ekartzen. Loiak ondartzan izan gara biok. Hango koban egiten ari garen txalupan lanean, igandero bezala, jarraitu du. Eguna zabaldua aitzinetik abiatu gara Nikolas eta biok ara. Ezin bada, aldi berean egon bilekutan, Loiako koban eta elizan. Neu naiz, testigo eta zindagit. Itzaiek entzunda, erretoren begiei gorrotozko argia zerien aurpegi beltzaren erdian. Aizpuru anderea eta bere zokakoak denak azpilikoetari begira geratu ziren. Ark zer esan edo aginduko. Larralde harakina eta beste guztiak ere bai. Erantzun baten zain. Gure aurka hartua zuten abiada bizian, gehiegizkoa zitzaien bat bateko gelditazen ura. Ez zekiten zer egin eta nola jarraitu aurrera. Deus ihardetsi eta esan gabe gorroto begiak eskutatu ezin da, bira eman eta lizako atetik barrura sartu zen erretorea pausu azkarrez, oi zuen usain likitza atzean utzita. Berehala askatu gintuzten Iribarren eta biok, eta egon zen barkamena, umilki eta lotxaturik eskatu zigunik ere. Astoramenak eta zorabioak harrapaturik egin zutela dena.